Eskerrik asko bertokoi eta etorri zarien guztioi. Aurtengo andramariei oraintxe emango deutsuegu hasierea. Eta horregaz batera, beste bide bat hasten goaz. Eta datorren udabarrian izango dau helmugea. Lezaman herri galdeketa egiten goaz! La próxima primavera en Lezama, así como en otros municipios, entre ellos Zamudio, convocaremos una consulta popular, sumándonos así a los más de 150 municipios de Euskal Herria. El fin de la consulta es conocer lo que opina Lezama sobre nuestro estatus político. Gaur, Izartu Lezama taldea aurkezten deutzuegu. Gure esku dagoen babesean konsultea egin ahal izateko alkartea dozue hau. Izartu Lezama talde jaio berria da, eta herritar guztiok gogoz gonbidatuta dinamika herritarrean parte hartzera. Hoy os presentamos a Izartu Lezama, que es una dinámica popular convencida de que la clave está en la ciudadanía. Por eso son imprescindibles en este camino que emprendemos vuestra participación, vuestras ideas y colaboración. Ibilbidean hainbat ekintza antolatuko dugu. Sinadura bilketa, hitzaldiak, galdeketa eguneko galderea adostea, jaigiroko ekitaldiak eta beste hainbat gauza. Urrin joan barik, 15 egun barru, irailaren 22 eta 23ko asteburuan, Lezama eta Zamudion artean prestatutako jaialdia da. Baina horren guztiaren barri, laster izango dozue gure bileretan parte hartuta, zeinoiko kartel eta sare sozialetan. Gainera, lokala be martxan daukagu arraindegiaren ondoan. Orain dela 3 urte, gure esku dago Lezama martxan jarri zanean, gero artean euki gendun Zelai Nikolas. Eta gaur be, zelan ez, hementxe daukau. Zelai, Eusko Jaurlaritzako legelaria eta gure esku dagoen bozera maila da. Eskerrik asko benetan, eta zorionak hartu dozuen erabakiagatik. Oso bide ederra da eta oso aberazgarria. Baina batzutan ematen du edo nik inpresioa daukat, ez garela jabetzen zer egin dugun ona heldu arte, ez? Gure esku dago sortu zen duela jada 4 urte, 2013 urtean. Eta zer da egin duguna orain arte? 5. urtea egitera goaz, eta 5. urtean zuek erabakiko duzue. Erabakiaren olatuan sartzen ari zarete, baina zertarako egiten ari gara guztia. Uste baldin bai datzue, saiatuko naz esplikatzen, behintzat gure ikuspegitik, zer dan gure esku dago Euskal Herritarrok lortzen ari garena. Guazi ginen aldarrikatzen, herri honetan egiten genekiena, badakigu autobusak bete genituen, jende zoriontzua bildu genuen, eta aldarrikatu genuen gizakate eder horretan erabaki nahi genuela. Arrakastatxo izan zen, danok oso pozik joan ginen etxera, baina egun horretan bertan ez, baina hurrengoan hasi ginen pentsatzen. Baina nola erabakitzen da? Gogoeta hori ere geneukan eginda. Eta 4 urtetan, esan dezakegu, herritarron ikuspegitik apaltasunez, jakina, gutariko bakoitzak, asmatu dugula, herritarrok erabakitzeko prozesuan protagonista izan behar dugula. Eta parte hartu behar dugula. Eta nola hartzen da parte? Gu behar dugu ibilbide horri bat, erabakitzeko, katalanek egin duten bezala, eskoziarrak egin duten bezala, bide bat behar dugu. Eta gu bide hori irudikatu genuen 3 ekintzetan. Ehundu egin behar dugu, adostu egin behar dugu, eta erabaki. Ze ez dago erabakitzerik aurretik jendeak
jakin gabe ze garrantzitsua den erabakitzea 21. mendean eta herri izaten jarraitzeko erabakitzeak duen garrantzia, eta ez dago erabakitzerik aurretik data eta galdera adosteko gai ez bagara. Eta horri esker hasi ginen ardatzoiek lantzen, eta beraz 4 urte hauetan zer egin dugu? Sakondu dugu demokraziaz. Jabetu gara eta lantzen ari gara oraindik daukagun kultura demokratikoa. Herri honek badauka kultura demokratikoa. Hasi ginen 20. mendean kultura foral batekin, gure aititea emamek zeukatena. Horri, egoera oso latzetan, lotu egin genion kultura politiko bat. Hasi ginen gure eskubideak aldarrikatzen. Horri esker gaur egun bizi garen mailan. Eta gainera, konpondu behar izan dugu, eta gatazka egoera batetik, erronka demokratikora pasatzeko alegina egiten ari gara. Eta horretarako kultura, bakearen kultura eta demokraziaren kultura ere bere ganatzen ari gara. Beraz, ariketa honetan, ari gara jasotzen, hain zuzen hori, kultura bat erabakitzeko, kultura bat adosteko, eta kultura bat, Katalunian ikusten ari garen bezala, herritarrek bultzatzen dakitena, gero, beste tresna batzuk eskurago izateko. Eta kultura demokratiko horretaz gain, esaten genuen baina gu badakigu erabaki ahal izateko beharrezkoa direla, puzzlea, erabakitzeko bide horretan puzzleeko pieza batzuk badaudela. Eta bada erabakitzea. Eta behar dugula jakin, nola egiten diren. Eta hori da hain zuzen ere, ariketa hauekin, erabakitzeko ariketekin lortzen duzuena. Edo lortu egin duguna, egin dugunak jadanik. Lortzen dana da, herrian, askozaz eta harreman sendoagoak lortzen dira. Eta dauden harreman eta liskarrak osasun edo landu egiten dira. Eta beste herriko jendeari, galdeketak egin dituzten herriko jendeari galdetuta esango izuete, orain herri gehiago gara. Orain gure arteko harremanak askozaz hobeak dira. Eta gainera, ikasten ari gara, erabakitzea gure tresna dela, eta guk ere badakigula hori egiten. Orain arte, bakarrik zen posible galdeketa horiek erakundetatik etortzea, eta diru asko jarrita. Badakigu haiek beste tresna batzuk dituztela, baina herriak ere jakin behar dugu tresna honekin zer lortzen dan, ze zailtasunak dituzten, baloratzeko ere ze garrantzitsuak diren. Eta horrela, lortzen ari garena da Euskal Herri osotik sare bat erabakitzeko. Eta une honetan berezki garrantzitsua dena. Katalanek egin zuten ariketa hau bera. Eta horri esker gaur egun daude berai erakundeek hasitako bidea eusteko moduan. Beraz, es importante también tener en cuenta que este ejercicio del derecho a decidir, las consultas, se hacen en un momento, en una coyuntura donde Cataluña está dando un paso de profundización democrática. Está adoptando una cultura de la democracia que hasta ahora no teníamos, y es en la cultura donde la ciudadanía es la protagonista y donde las instituciones son apoyadas por la ciudadanía y hay una relación y una confianza entre ambos. Esa coyuntura es la que nos va a permitir y la que nos está permitiendo dar un salto de una democracia en la que nosotros delegábamos el voto y otros hacían en nuestro nombre, a una democracia en la que nos sentimos parte y en la que trabajamos juntos instituciones y ciudadanos. Beraz, bukatzeko, oso ariketa garrantzitsua da, eta 5. urte honi heltzeko gure helburua da, hain zuzen ere, ziklo berri bat zabaltzeko baldintzak sortzea. Con el ejercicio de estas pequeñas consultas, además de cohesionar y además de ganar en convivencia y de enriquecernos como personas, porque aprendemos cosas que no sabíamos, además de eso, lo que estamos es abriendo y estableciendo unas condiciones para que el nuevo ciclo que se está abriendo sea el ciclo donde la ciudadanía sea protagonista y donde seamos capaces de decidir libremente nuestro futuro. Beraz, zorionak hartu zuen erabakiagatik, animo, gu laguntzeko preste egongo gara, eta ziur gaude bikain aterako dala. Animo, lezama! Eskerrik asko, Zelai. Este reto que nos hemos marcado, cómo no, tiene un coste económico al que tendremos que hacer frente.
Para ello, hemos visto la necesidad de poner a la venta bonos de ayuda. Esos bonos son de 10 euros. Holan ba, gaurtik aurrera laguntza bonoak, pinak eta Kataluniako orio ekologiko bikaina salgai aurkituko dozue segunotan jarriko doguzan postuetan, lokalean edo gutariko edonori eskatuta. 2014ko gizok katetik, Lezamak bere iritzia emon gura dau, eta horrek emon deuzko aurrera egiteko indarra. Ez dago atzera bueltarik, zuzen, udabarrirantza goaz, galdeketa egunerantza. Jai giroan, bete-betean sartuta, zalantzabarik guztiontzat ahaztu ezineko galdeketa eguner arte. Akabo baino lehen, hegazkina pasatzen danean, baino lehenago, mila esker Basobaltz jai batzordeari. Nola ez, zelairi. Lezamako udalari. Eta zuoi, ekitaldian parte hartu duzuen guztioi. Lezama, izartu eta berba hartu.